Boom! Boom! Booktuber boom! Erabaki bat dugu agurren bat dira. Oso out youtuberrekin eta hola hor nun. Baina esan dia zuten dagoela behitiola agur bat bezala, ez? Jakiteko bideo hasi dela. Eta gaina, eta guk ze? Ikusi beharko dugu. Indezako jaul. Jaul? Zaurta jaul bat. Aia da jaul. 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 Ja, honekin ja, ez? Bale. Bueno, ba, guain jaul bat egingo, deu? Ze jaul o jol? Hori da. Zer da, jol bat intza. Jol. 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 Jol bat. Jol bat, youtuberrek itentuen gauza bat dari, bai? Ah, bai. Zer, itegue, beraien azken erosketa edo oparia erakutsi. Eta gure kasuan, ba, azkeneko irakurri degun azken liburua erakutsiko deu. Hori da. Hementxe dakau, tigre batekin bizi liburuan, dela Arkaitz Kano eta Maite Gurrutxagak egindako liburua. Eta da, bueno, ez dakit album ilustratua izan daiteken edo... Ikuste baietz, eh? Bai. Album ilustratua ez dut sekula entzun, ader? Bai. Osa nahi dut, bai, novela grafikoak eta irakurri izan ditut, baina album ilustratua bai. Terminoa behintzat ez... Bai, dago, edo album ilustratua, bai, pixkat poema ilustratua ere zen, narrazioa behan... Bai, nik definitzen dut, osa nik ulertzen dut album ilustratu bat, irudia eta testua komplementagarriak dian, zerbait bezala, osa zeret, komiki batean irudiak esaten dizu, testuak esaten dizuna. Eta igual, bai. Album ilustratu baten kasuan, da osagarria. Osa, informazioa gehitzen du. Hori da, batak bestearekiko. Jolas bat dago, bai. Bezala. Testua eta irudiaren artean jolas bat dago. Osa, igual batean batek esate dizu gauza bat, eta bestean bai. Besteak, edo gezurra esaten dizu batek eta besteak egia. Osa, jolas bat. Hor dezifratu behar da, irudia eta testuak ze kontatzen dute, baino biak. Bai, eta egia da askotan izaten diala, ba, testu poetikoagoak edo igual zukartu dezakezu eta ulertu, ba, literalki edo esaten duna gehiegi interpretatu gabe, baino seguraski, kasu honetan adibidez, tigreak zerbait esan nahiko du. Ez? Bagian. Ba, orain... Digo, pregunto. Bai. Bueno, de hecho, hori ikusiko dugu pixkat orain, ze eukiko dugu izugarrizko zortea gaurkoan, eta Amaliak irakurriko dizkigu, bueno, ba... Liburu hontako orrialdetxe batzuk, bai, ezta? Irakurriko dugu pixkat, ba, gero ba, gustatzen zaionak ba, nahi badu jarraitzeko irakurtzen liburua. Bueno, liburu bai. Hartu baino lehen Amalia, bai. Intzazuk ere bai, bai. Esku horiek desinfektatzera. Protokolak jarraitu, jente. Hain behar da beti lehenengo desinfektatu eta gero pasa. Hoi da. Bestela ez dauka. Bestela berrinfektatzen ondo. Zea. Bai, bai. Eta hau ez da inoiz bukatzen. Orain bai, zutzako. Orain ja garbia zu. Orain bai, orain bai. Orain bai. Orain berriro desinfektatu. Berriro. Orain. Bueno, Zer da hori ASMR? Igual hemen egongo da ASMR estaleren bat. Tapadura. Kolore oso politak. Egia da, neri liburu asko gustatzen zait. Historioaz gain asko gustatzen zait dena, osea, maketazioa, diseinoa, txikia da, baino ez dakit, asko gustatu zitzaidan. Bueno, eta irudiak dauzka. Bai, eta gaina irudi politak. Bai, oso politak. Interesgarria. Hori zinitzaio gustatzen. Irudiak edukitzea liburu bat. Bai, neri bai, desde luego. Bai. Gaina hori irudi, osea, interesgarriak izan ez, erakargarriak. Eta denak dira berdeak, gainera. Osea, izan bai. Ez, jarraitzen du denak zentzua dauka, horregatik iruditzen zait diseinoa dela super polita liburu hontan. Eta, bueno, venga, hasiko gera. A ber. Ez behiratu hainbeste, bale? Alferrik da ona nola heldu zen galdetzea. Gure aurreko maizterrak aztu ote zuen deskuiduz edo maleziaz. Leioak zabalik usteagatik sartu ote zen gu ohartu gabe. Gure disko bilduma gorrotu duen bizilagunen jukutria ote den. Edo hilean behin ura, gasa, argindarra, begiratzera datorren langile auzo urdinarena. Irakurri ditut gustuko pentsalariak, baina ez dut haiengan erantzunik topatu. Dakidan gauza bakarra da, tigre batekin bizi dela gurean. Ura ikusi gabe egunak ematean ere, jada ez diogu lehen bezala
joan ote den itxaropenik elkarri aitatzen. Badakigu itzuliko dela eta itzuli egiten da. Tigre bat ezakatu bat. Horregatik ezin jakin noiz bukatuko zaizion bizitzak. Hor dagoela irudikatze hutsak eragozten digu sarri ohetik ateratzea. Eiztari bokazioa piztu behar liguke tigreak eta ez digu piztu. Ginen anaiarre batarik jada ez daude guztiok. Baina tigrea ez ote da pagaburua baizik. Beti izan zen haserreren bat haietako bakoitza ez itzultzeko asmotan partitu zenean. Eta ez ginen era bat seguru egon tigrearen kulpaz, naiz eta ongi datorren batzuetan tigre bat etxean, erruan hori egotzi izateko. Eta honaino irakurriko dugu. Ostras. Bueno. Naiko intenso. Bai. Bai. Tigre, eta bai. Egia da gero historiak aurrera egin ala, adibide gehiago emanda, ulertu daitekela ba etxe bizitza batean tigreak gorpuztu aldituela iradokitzen da tigrea etxe bakoitzean dela gauza desberdin bat, ez? Bai. Ja. Baina bueno, adibidez, bai. Zuei ze zetorri zaizue burura? Tigreari buruz hitz egitean endunean. Jo, ba, egia esan eguztez, oso metafora zabala iruditzen zaitez, bakoitzak interpreta dezakegula zerbait negatiboarekin ere ustez. Naiz eta hor zerbait oso interesgarria izan, esan duna, tigreak adorea eman beharko liguk ez da, eta ez digu ematen, bueno, ez du, literalmente hori esan, holako antzeko zehoz esan da, ez? Bai, hemen jartzen du. Hor dagoela irudikatze hutsak eragozten digu sarri ohetik ateratzea. Hori ere, bai. Eiztari bokazioa piztu behar liguke tigreak eta ez digu piztu. Ba igual askotan, bueno, ba gure inseguridade hoiek ez, ba igual erabaki batzuk hartzera ba eramaten gaituztenak eta igual erabaki hoiek beti aproposenak ez diren hoiek, ezta? Orduan bai. Ezakit. Piskatu horrekin bildurrak. Ez hori da, hitz egiten du, en plan, zerbait dakaula beldurra emateiguna, baina aldiberen batzutan ondo datorkiguna ze kulpak eta botatze botadi bai, da, eta pixkat ere intruso bat den sentsazio hori, ez? Zure-zurea ez den, baina zure alde erabili dezakezun zerbait, edo zure kontra egiten duen zerbait. Neri gogorazten ditere, nola zegoen mikrorrelato edo justo, mikro, sanet, esaldi bat da, ez? Baina lantzen genuen asko eskolan eta se despertó y el dinosaurio seguía en la habitación, edo lako zerbait, ez? Bai. Eta pixkat, ba, neri gogorazten dit, ba, nola olako animaliek edo askotan gorpuzten duten, edo zure buruan lekua handia hartzen duten pentsamendu edo beldur edo horrelako emozio edo sentimenduak, baino berez ikusezinak direnak edo ez daudenak fisikoki. Bai. Eta gero baita ere askotan igual ulertzen ez ditugunak, ez da? Ze egoera desberdinetan ager daiteke tigre hori, oso testu inguru ba, komplexu eta hori baien artean ba, mankomuntasun gehiegi ez dazkaten kontekstu batzutan. Orduan, pixkat ere kamaleonikoa da tigrea ere batzuetan, ez? Naiz eta igual, ba, esentzia berdina izan, beldurra, baina beldurrak zenbat arpegi izan ditzakeen, ez da? Bai. Vale, o sea, hemen argi dagona da denak dakabula tigre bat ordun etxean. Era batekoa edo bestekoa, eta bakoitzak bere izena jartze jo, baina denok daukau tigre bat. Bai, eta nik gomendatuko nuke tigrearekin bizitzen ikastea. Zemateu tigre azta lehin joiz jungo. Ez? Igual batzutan ez dago, baina uste dut, eta ez dakit, liburua haber irakurtzen balima dute jakin guten bai. Bukatzen da, baina bueno. Ba, aragia erosten jun barko deu. Gure etxeko tigreai jaten emateko. Eta hoxen ez da, ba, batzuk aragi jaleak ez gehan, ba. Bai. Bueno, ea orain, zeta generaziokoek nola ulertu duten tigraren figura. Oida. Igual milenialok bestera batea ulertzen dugu, nor daki. Bai. Ba, hoxe, haber eskoletan eta zeitzei teuen tigrean inguruan. Bueno, ba, Haul. Haul.